Momentuz ezer berririk ez dago, estan bai dago, eta momentuz horrela dago, baina ni beti zaten, et, atzo zintzana gaur behar bada posible da, eta bihar aldana gaurrez, orduan, bueno, ikusin behar da ez. Egia da, ba, beti esan dut ere, ba, bueno, egokia eta beharrezkoa dela, ez, bake ponentzia hori aktibatuta egotea, eta bueno, bakoitzak bere limiteak non dauden argi ezartzea, ez, eta bueno, ba, zintzeroki hitz egitea, ba, nik honeaino iristen ez, eta ni honeaino iristen ez, ez, hori egin beharra dago, momentuz ezin da, momentuz dago dagoen bestela, baina bueno, legealdia bukatu baino lehen nik pentsatzen dut, ba, bueno, zerbait urrats batzuk emateko gai izango gehala. Gauza guztia bezala, ez? Ba, bueno, denbora batzuk denbora gehiago behar dute beste batzuk baino, ez? Hemen betikoa dago, ez? Batzuk atzera begiratu, ez dute atzera begiratu nahi, ba, bueno, atzea begiratuta, ba, behar bada nahi ez dian gauza batzuk ikusten dielako, eta beste batzuk aldiz aurrea begiratu ez nahi, egoera berri horrek nun kokatuko duen bakoitzak beldur ematen diolako, orduan batzuk eta besteak eta denon artean, ba, bueno, gaude hor ezer gabe, ez, eta egoera berri honetan ikusi urratsak ematen nahi gehala, poliki-poliki pasoak, ba, bueno, bake ponentzi ba, non elkarren artean gerora begira urratxo batzuk esatzeko gai ez izatea, ba, batzutan egia esan atentzioa deitzen du, ez, eta gehiago, ba, nik askotan jende desberdina hartzen ditut, ez, bizita etortzen zaizkitena, beste lurraldetako jendea, eta badakite gutxi gora bera, ez, gure egoeraz, eta harritu iten dira, ez, ez gai, hori aurre eramateko, ez, ulertu ezinak gertatu zaio, orduan, bueno, ba, ber, a ber, poliki-poliki gai gean horri ere bultzada bat emateko.